Hitzaldiaren gaia da emakumea eta nazioa bi proiektu eta teoria bat. Eta orduan ikuspuntu lakaniarretik eta psikoanaliziatik hartu izan dut zenolako teoria egon daiteken hain zuzen ere emakumearen eraikuntza eta nazioaren eraikuntza azaltzeko. Orduan subjetibitatetik abiatuta eta kontuan hartuta zenbait faktore, esate baterako erabakimena, beharrezko kuraia, goiko presioari aurre egitea, amorez ematea, angustia kudeatzea, eta hori guztia kontuan harturik, paralelismo bat egiten saiatu naiz, nola ez den hori, hau da, emakumea zer den oraindik konstrukzio bada, eraiki sortu behar dugun elementu bada, eta nazioarekin ere gauza bera gertatzen da, euskal nazioa izatez eraikuntzan dago, eta orduan paralelismo horretatik abiatuta saiatuko naiz azaltzen nola ikusten dudanik afera.